oso ondo. Zuak beti ondo. Irazki, baita ni ere. Maite zaitut Irazki. Baita gure lehiakideak ere. Dato zelan! Azken aldian, egin usten izan ditugu lehiakiderik onenak. Gaur maitasuna tokatu da, bueno, jarien zauzien. Maitasuna, gero aipamen merezia, baina publikotik ebe honda izuela, oso no? Gregorio eta Izaskun. Horrela az daiteke minuteko saio bat. Bai, eixe. Bai. Zuen kasuan, Erne, 8 saio, 800 euro. Ba, erra. Egia, 6garrenean ere ala eramatzala, baita 7garrenean ere. Hortxe geratu gara? 800 kopuru hortan, atrapata. Atrapata. Eta zer egingo dugu? Atrapatazun horretatik, askatzeko? Erten. Hori da, gainditu. Finale iritsi eta zerbait geixio egin, ez? Vale, ados. Urratxak, elmuga garbi daukagu, Izaskun, baina horra bidean, sokatiran... Teoriare bai. Baita ere? Bai. Bai? Zein da teoria? Bai, bat dana ondoi, Vale, ados. Sokatiran, Sokatiran danak asmatu. Ja. Hola. Ez zuek lasai zaudete, sikiera. Bai. Txakolinegien erreserba eginda bezalde. Bai. Zoragarri. Izaskuntzuk, beste hainbat, bueno, hortik sobratuko balitz zerbait edo, hori baita asmoa. Txakolindegia, hortik aurrerako diru guztia zuretzako izango da. Auto bat aipatu izan duzu. Bai. Zagit behiz jota daukazun... Beira nabil. Bai. Eta, prezioak, gutxi asko? Bueno, bigarren esku guaiztan barko. Kopurua. Kotxe oso garesti da, Bo. Kotxe barriz, Hortik bigarren eskuko... Eta bigarren eskuko, que bai. Baina kopuruak. 15-16. Zenbat, nire guain gaur egun presupuestoa 5.000 inguru. Vale. Kilometro asko dune. Hoi, ez da guarren eskukoa. Bigarren eskukoek begirasi 12, 13, 14 da. Zeskatzen duzu, izan dizala lau gurpil, mesedez. Lau gurpil eta volantea. Volantea, hori da. Zapaia hautazkoa da, ezinbestekoa alegia. Bai. Animo bigote. Eskerrik asko. Zorte hon gaur ere. Edo zakua irabazi. Baita ere. Txalo, Peio, jodua. Peio, eta Jon, Zaldibitik eta esaten gabiltze talde askotan eta buru belarri sartuta herriko hainbat ekimenetan. Zer entzun dut, fan klub barri bat sortu dela, Zaldibin? Zeuek... Igual Jonek kudeatzen du hori ere. Igual Jonek antolatu du. Presidentea. Fan klube ez, baina hemen kakainezkeo, kontrarien klube, bai, ale. Bai, ez da. Hortarako jenderik ez da falta izan ezekula, Hemen erresa da. Horrego ze botagoa, ni, Hala ere, 3. saioa eta 700 euro eskuratuta, horrek esan nahi du, oso bilbide hona egiten zara biltzila, Peio. Gustoa. Bueno, momentuz, ze sentsazio? Zatozkien bakotxien? Bueno, hasieran urduri xego, baina, Bai, Peio beti egiten du, neurri hartzen. baina gero saioa bukatu eta... Buelta eman, eta dirua ere, bai. Bai, emanezkeo. Jaso. Bai, bai. Bueno, Peio, Jon, txieneta, zer, animuek ondo, zeuek ikusten danak, gauero. Bai. Eta pozik. Oso. Ondo, ez egiteko gogoz gaur? Gaur real bada Beste, finalea aiatzen ga, baina, aurrena fasez fase. Vale. Eta bideaz gozatu. Bai. Ondo. Hor, nabaritu zaizu futbolaretoko prentxaurrekotako. Bueno, ikusiko dugu, minutu, talde guztia dira taldeak, baloia da. Hoi gehiodek Txolo Simeone, Bai, da, ondo, referentzia. Ongietorri, Eskerrik apazuek. asko. Bat, azoi ere txalo, da, zerari, Gaur zer da? Ez dakit, bai. Bale. Peño ari da artezki eranak egiten, Ondo. Aitor eta Xabi, Gabon. Bai, Gabon. Zer moduz? Ondo. Bueno, ondo, urduri apurretea. Ba, apurtxuet, bai. Bueno, ya jango da. Orain arte ikusitakoak, ze sentsazio, ze... Ba, ikusten danez, makina batzuk direzela. Gatxa aukingo gu. Berriketan eta, bai. Hori behar da. Bueno, nomi gatoz, azteko. Horreiztik ni eta bera... Ni areatxatik. Ados, eta bat egin dugu nolatan? Klasean, unibertsitatean. EH-un? Bai, lehioan. EH-un? Eta lehioa, gainera? Bai. Ze ikasten ari gara, edo zertara joaten zarete, zikiera? Lan harremanak eta giza baliabideak. Oso ondo, oso garrantzitsua hori, Ez dakit zein garrantzitsuagoa, lan harremanak edo giza aita edo ama, ez? Lotute du, bai, ez da? Bata bestearekin. Zemarre mailan?
Laugarren mailan. Laugarrena? Amaitzen ja. Bueno. Bai, hor gauz. Bueno, Xabik dio, egia zan hor bidean lan harreman batzuk ere geratu zeziuku behatzeko, bai? Aurreko ikastortetako erentzia pilatu da. Igual, gerrala ondino ezingo da imea. Orain gradu amaierako lana, defentsa... Ai, buf, Pixkanaka, momentuz, migiluzen. Edemen, ze asmo, diruarekin eta ze... Bueno, lehen da bizi ondo pasatu. Ados, hori debale data. Hori moduen, bida gozatu apruet, eta bueno, diruzio zer eraten bogu ondo baino beto, ez? Baina zertarako erabiliko genuken? Ba ez dakigu. Ez dugu pentsau, egizan. Horrik ikusten da, batzuk aurrik ikusten da dituzte, bestek esan dute, ez dugu gehi pentsatu. Improvisa ingo. Visualizatu, sikiera, ados bikote? Bai. Animo, zorte hon. Besti zer zara. Koutxa, visualizazio ginen behaztea. Venga, txalo batzuk eurerin burueri. Bai. Aurrera zakua. Aurrera zakua. Visualizatu zakua, aurrera. Eta zakua bebai. Milosako zakuan, 18.000! Eta gara, horrenbeste txalo, ez dakit Kaoa. Eta txaloa nondik, kao. Esan zuten, emanta zabaltzazu hortan ari dira. EHU lehioa, hau pazuek! Ondo. Aitor eta Xabi, bazeuek aukeratu zeuen buruentzat zen nahi zuen lehenengo proba moduen. Fotokomeak guretzat. Fotokomue zuentzat, Gregorio eta Izaskunentzat. Ikusi makursi adibidez. Ikusi makursi, espezialista egin arte aurrengo zile. Eta Pello eta Jon tribonon berbetan. Osondo, ikusi makursi. Venga. Bai, lanera torzari, Gregorio? Bai, ondo. Batetik sortzira, venga, ondartzera goaz. Kaioa, bikinia, eguzkitako krema, txankleta, etzaulkia, bandera berdea, eguzkitakoa eta surfeko taula. Eguzkitako krema, Gregorio. 3. Etzaulkia. 5. Bandera berdea. 7. Surf taula. 8. Kaioa. 1. Eguzkitakoa. 5. Txankleta. 2. Bikinia. 2. Eguzkitako krema. 3. Etzaulkia. 5. Bandera berdea. 6. Surf taula. 8. Kaioa. 1. Eguzkitakoa. 7. Txankleta. 4. Venga! Polita, Aita galabari musu eman, gainera, ospatzeko. Egun puntu! Osondo! Beste ikusti genezake gero. Saiatuko, gea. Ea ba. Musue o... Baita ere, diot. Honik ireki hautzi dut hor, baina... Nipe bai. Ondo. Alere ez da, irainak eta adjektiboak izango ditugu kasu honetan. Ondo. Hauitxak berbak, bai? Bai. Demora, Pello. Ez deusa, aula. Eulikaka. Bai. Kuxeroa. Begi gozea. Ondo. Puzkertia. Bai? Tarrataria. Ondo. Inozoa. Bestea. Zer? Otxoporrua. Ondo. Kexatia. Mari Petrala. Ez deusa, aula. Eulikaka. Kuxeroa. Begi gozea. Puzkertia. Tarrataria. Inozoa. Otxoporrua. Kexatia. Ekaiontzia. Nahaztailea, saltxeroa. Etxekaltea. Ez deusa, aula. Eulikaka. Kuxeroa. Begi gozea. Puzkertia. Tarrataria. Inozoa. Otxoporrua. Bai horixe, kexatia. Ekaiontzia. Iaia, maiera eritxe gara, baina bidean balaurekin geratu gara, 40 puntu. Musurik ez. Batez. Aitor eta Xabi, bertzu ez dauen zat. Ondo? Basari esaliek eta? Bueno. Zuek aukeratu zueta, ez dakit? Bai, osatzeko moduen bai. Osatzeko ondo ikusten gara. Ondo. Bai, atxirritatxo Samuel Lagun egiten dan, hausnarketa serioarekin dator. Hortxe, berbak eta Aitor zeuazi, Etxe bizitza zitz. Egiteko? Jarri behar da. Serio.
Alokairuak soldaten. Pare. Ta etxeek zer. Negozio. Beharrezkoa den. Araua. Dirudunen. Negozio. Bueno. Merkatu librearen. Izenean. Denak ez digu. Balio. Bueno! Zezer! Nik uste dut hor... Gogorra hau, Zirku erromatarretan bezalaxe. Julio César. Ondo egon da. 6 zuzen erantzun da, 60 puntu. Gregorio Izaskun bikain hasi dugu gaurkoa. Muxu eta guzti, orain akaso imintziotan ere tokatuko da tankerako zerbait. Leku hartzeko prest? Bai. Goazen ba, Pello eta Jon, bestaldean. Iarik eta bixi-bixia ikusten dugu, bai? Goazen ba, denbora. Aerobik. Aerobikeko... Irakaslea. Bai. Aerobikeko irakaslea. Opa, Gregorio. Asko, ugari. Asko, Manifestazioa. manifestazioa. Zora, gari. Biume dantzan. Maitaleak. Osondo. Jaten paseo bat. Bazkari erromantiko bat. Lotu elementuak, Bazkaria jan. Etxe bat. Otordu jan. Hor. Etxean, Bai, Jon. jatetxe batea. Bai, Jatetxe Jon. batea. Jon, etxean. Ez. Bazkaria, atea. Frigorifikoa, ozkailua. Etxe formako tarta bat. Baina, Etxe formako tarta bat jaten. nortzu dira? Biume. Biume, pastela jaten. Baina, lotu hori? Zeume. Biume, Izenak. Hansel eta Gretel. Hansel eta bueno, Gretel. ba. Ia da. Zitugu. Ia da. Ondo. Etxe formako tarta jate dituzten ume asko ere zitugu ezagutzen, ez da? Ia da. Ziren bi, Hansel eta Gretel. Hansel eta Gretel lotute oten ziela. Lotute egoten zien. Karri? Claro, Arek Sorginek orduen Hansel eta Gretel Biak batera. askatu. Zalantzarik, Baina puntu! Hau batzuek! Askatu danak! Azke ez da bueno askatu. Zora garri. Pello eta Jon, asketa libre zuek ere orain, isilik. Hori bai. Isilik kostako da. Bueno, baldintzetakoa da, Aitor eta Xabi bestaldean. Bigarren erronda. Atxe ba, denbora. Lainoa. Bai, Buseatzen. zehaztu. Lainopean... Lainoaren azpian. Eratzen. Lainoen artean. Horro, Xabi. Nola zain zai horri? Zelako lainue? Zelako lainue? Belainoa. Bai. Bigarrena. Bai, Jon, bai. Venga, Jon. Jarri lauan katan. Bai, Jon. Txakurra. Ez. Zebra. Ez. Zaldie, behorra, potxoka. Ez. Hotz. Gazela. Jon. Ozen? Ja? Hirugarrena. Aita eta semea... Nora. Tabernara, Etxera joaten. Eskolara. Bai. Eta? Bat falta. Oioa, Txoria. Eko lan. Hipopotamoa zen. Hartu lekua. Uretan! Jon. Karrera pixka bat ere. Ja, tio. Orain zu bazina areto futboleko jokalaria eta guen entrenatzaile esango nuke. Jon. Bueno, Pello izan da pixka bat. Bia, jarri lagunetan. Hipopotamo azutik ez da hoten, Sikiera hori ez da. Eta gero polita aita umeari laguntzen nora tabernara. Lehen biziko aukera tabernara. Ez du harakatuko gehiagi hor bat ez bada? Ez, bai, oskorri transmisio Bai, lanien horixe. gaztietara iriztio oso ondo Aita daude, semeak bai. eta bar. Berrogeita Ondo. puntu! Opazuek! Eta Xabi, initziotan da zuek? bueno, Prest? probako gara. Ba, hartu lekua ba. Bai. Gregorio Izaskun bestaldean. Hauek ere lan harremanak dira nolabait. Bai, Bai, ezta? Giza baliabideak ere bai. Animo, denbora. Bai? Itxasontzia, Romako zubia. Zeruan, Bai? lainoak. Hegazkina, helikopteroa. Opaitor. Ez. Globoa. Kometa.
Kometan... Parapenta. Bigarrena. Bigarrena. Elatua, izozkia. Sopa plateratik jaten. Verdura, sopa... Papa Xabi, bai. Zerbait Spaghetti, jaten. saltxa, gatza, Bai, mostaza, ketchup, Ez? Saltza. Segi? saltxa... beste bat. Soja saltxa. Mostaza, mayonesa. Hirugarrena. Bai, geroko, venga. Sagardua Txotx. Bai. Txotxiten bi pertsona. Sagardotegi. Zagarategin bi Venga, txotxiten. bat, lelokue. Kometa. Zeruan. Globoa. Zeruan, objeto bada. Izan guztua, konstelazioa. Artartu leku azkar. Mayonesa den fraskampo. Bai. Adere, nik falta Agulik, irakasle. Izarrez izar puntu amar. Hau ari zen etengo... Kometa bat edo. Konstelazio barren nuen. Dena dela. Zarruxo bat edo. Zarruxo bat egin du gehiago. Gero hemendik erraza da, baina... Hortik ere bai, kasunetan, baina bueno. Baina, bueno, bat. Hogeina. Eroglifikoak. Gregorio Tesaskun. Baina. Bai. Aurrera. Hori da jarrera. Lehenengoa badator, denfora. Bota. Historialariek aztertzen dute... Erdiaroa. Aupa. Ardi ikusten dugu ardi eroa kasu honetan lagundu ba. Ardi eroa, eta orduen egaitxik ordezkatzen du erdiaroa. Oso ondo. Eroglifikoen azalpenetan hausi da nire ekarpena. Bai. Eroa dagoenean... Ondo, otara gonago. Ondo, bigarrena, oso ondo. Denpora. Azterketa gainditu duzu, baina... Gaur... Aiestere atzo... Bale? Otza. Osta. Bikan. Kike Amonarrizek euskaraz hitz egiten digu eroglifikoetan, eta Jester Deiri atzo esaten dio. Atzo, eta ispiluan osta. Bikan. Alere, Kikek ingelesean bebia batera zuela, Kikek inglesez, frantsesez, katalanez... Frantsesez oso ondo. Bai, euskaraz, erderaz. Ja, bos guez. Eta parrandan? Dena batera. Buf, da bertxotan, bertxotan parrandan. Bai. Bueno, Pelleta Jon, zer? A ver. Bai. Oye, urduri, Bai, beti bezala. Bueno. Zer zerringu, seguru. Bai. Lehenengo hause, denpora. Hau? Soinu bajuak ezin ditut. Hau, badarantzunaren zati. Hautesku. Teori zer egiten. Soinu bajuak ezin ditut, haute. Hautetxi. Zer egiten dago? Zer daiken? Hauteman. Oso ondo. Urrearen zeinu kimikoa, hau, eta teori ematen dabil. Teeman. Hauteman. Nabaritu edo. Hautetxi. Vale. Hautetxitik hauteman. Hautetxi ez da. Elkarlana beti. Bigarrena, denpora. Ukuluan sartu da. Bale, nor da? Ra, kubo alda bai. Bale, ez dara Take batera. izango, take, kente, ake, Bai? ra, zea. Ya está? Ukuluan sartu da. Ra, Esan zui, ake, Akerra. Bale! Hola ikusita, paperen ikusita arreza da, baino. Take, kubo. Realeko jokalaria, take, ra. Jainko bihurtuta, take, ra. Tekenduta, akerra. Zondo. Oso ona, Claro, Epello, hemen. Bai. Errez, esatek, Aitor eta Xabi, esan eta egin gainera, errez. Oso ona. Eroglifikoetan itxuridako zoie osaskarrak izango zerila. Bueno. Erakutsi beharko. Venga zuek, sorte hon, lehenengo akue, denpara. Etzaitez klasean. Ia, zer? Atzo... Ez. Asto... Bale? Segi. Atxu segin, edo... Ez? Atxu segin. Asto bada. Erantzunan zati, segi. Asto egin, edo... Asto... Asto hori ikusten dugu,
Astora duetu hori, astoratu, SZ aldatzen du astoratu. Bai. Astora, zijoan, norabidi ebe bai, markatu behar. Ez astoratu zuek, Bigarrena. Pasai. Seguru, denpara. Gimnasierako jantzi dut. Haz irakurtzen. Bale, gero, ze nota? Fa. Ez? Ez? Re. Ze nota da? Nota? Sol. Ez? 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 Fa. Ez? Re. Ez? Si. Ez? La. La! Oh! Txan magoa, txan. Da, la. Txandala? Txandala. Solfeoa, aspaldi. Musika txaltu. Pakete atxo. Solfea inoiz bez. Aspaldi ez, inoiz bez. Sekula, ez da. Bestela hori ez da. Ja, notak esaten hasita, bakarra falta izan zaizuela. Punturik ez? Oh! Mi sostenido, ez. La esan aurretik beste guztiak, ez da? Dena dela, solfeoa ibatu dugu. Datorrela miluzeko eskuaren deia darra orain. Ama zuet! Epa! Aupa, aupa, aupa! Aurrera! Izena. Iñar. Iñar, ona! Iñar, guau! Ona, datortua karaka. Lako deiagarrik. Bai. Iñar, lazerra orkesten zatoz, geure erdire. Hemen irurok. Arazorik ez. Arazorik ez, oso ondo. Bueno, orain, deiadar honi erantzun da. Komodin guztia nahi dut, Ea ba, Gregori Izaskun. Gure ez jabetzeko ordea, zenbat koloretako mendi gisa da ezaguna argazkikoa? 3 koloretakoa, 6 koloretakoa, 7 koloretakoa edo 1000 koloretakoa. Ui, ze politxe? Bai. 1000 koloreko mendia. Gaiabe. Zazpi. Eta non dau ba? Ez dakit? Perun. non te da. Bai. Ze politxe? Bai, ahi ba. Bokala. Pello John. Aurrera, entzun. Red Hot Chili Peppers taldea. Non sortua? Fresnon, Los Angelesen, Las Vegasen edo Phoenixen. Los Angelesen. L.A. Bai. California, oso ondo? Bai. Bokala? Aurrera. Asko? Mahai tresnak horrela utzi baituzu, zer esan nahi duzu? Bukatuta, hurrengo platera, pausa edo bikaina. Protokoloaren arabera beti ere, neski. Bukatuta. Bukatuta. Bikaina. Jo, bestezekin? Ez da nik ere. Ez nik ez da. Garbia dago bitartean. Ba, eurrengun arroza afaltzen du nien, Hori. jarriko... Ondo. Gaur ona, arroza, Arroza ona gaur. Berdurakin da Ondo. Bokala? Gurez jabetzeko ordea. Probatu nahi duzu edo? Nahiko lan. Aurrera ba, Gregori eta Izaskun. Entzun. Txoina, bai. Ia aurrera. Pasai. Adi. Epa. Zenbatetan entzun dugu sagarra ita. 4, 6, 10, 14. Bai? 6. Bokala? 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 Barkatu. I. Gurez jabetzeko ordea. Bai? Bai. Besteen akatsak ikusteko ez da betaurreko beharrik. Zeitxura? Ona, komodina! Komodina! Ondo. Oso ondo? Pello John, sinkronizatuko gara ondo? Ja ba. Eta bigarren eskua zegoena eutxi aldala. Non geratzen den denbora?
Zein hiritan topatuko duzu Lennon Wall? Pragan dau, Amsterdamen, Berlinen edo Muniken? Berlinen igual. Berlinen. Berlinen. Errotea. Praga. Osondo. Bokala? Pello John. Adimentsu dator. Adi entzun. Itxas gizon, kesatxua, ozetaminen, uretan diroztua. Zekanturen bertxio egin digu, bagare mereziote mirotzak eperrak. Mirotzak. Ez zara. Itxas gizon, kesatxua. Oso ondo. Bestia, Bokala, ikote? I. Aurrera. Hauetako zein, izen, ez da Goenkale telesaileko pertsonaia batena. Maria Luisa Leonor Gaizka Jose Lontxo. Jose Lontxo. Bieta bat. Mitikoa. Lontxo bieta batekoa, ados. Beste bokal bat? O. Non geratzen den denbora? Zer? Askatu nahi dugu. Bai, Venga, ondo, Igo nazazu nire mendira, zure gaiurretik gora. Bai? Bai! Hace pieza, Igo nazazu nire mendira, aurkide zara. Zer pello? Ez oso no imitatzezula. Zerrik asko, pio. Plazera. Aitor Xabi, beste edo? Baldin bako. Bai, baldin bako, guazen ba. Irugarren eskua. Hala, izaten da bai. Zenbat izar ditu? Beira, Europar Batasuneko banderak. 5, 9, 12 edo 17. Bai? Guazen? 12. Oso ondo. Ondo. Bokala. Ba, R eta ak agertuta. Horrera. Non galdu dira Tapia eta Leturia. Honera gehiago. Galdurika nago. Ez naiz etorriko. Honera gehiago. Taberna batean. Aita semiekas. Ozen eskolara, mesedez. Lantegi batean. Lantegi batean? Eta jo nahi dio, mesedez. Hostia, ez errezan. Sauna batean. Batean galdurika nago. Historia omen da, Mikel Marquez sauna batean horrela zorabiatu, erori, zauri bat, hortik omen datorra bestia, Erne beraz. Hortiko dugu, bai. Ogala? Dinot, zeu oso moderno geratu da, urtsietara, baina ezain. Hori da. Ordurako bai, Aurrera, noskin? Aitor Xabi. Italiako zein eskualdetan dago Etna, sumendia. Sicilian, Piemonten, Abruzzon edo Benetton. Sicilia. Oso ondo. Dikain? Bokala. Hala izaten da bai. Probatu nahi duzu, Lemiziko hitzak, ez? Ez, segidu. Ba, segidu, eta entzun. Nola du izan entzun bere duguna bestiak. Let me tell ya, Lord, chatty, edo give me. Let me tell you. Let me tell you about Sally Brown. Txati. Dutzen emaita. Bai. Bokala? I. Txati alda kanta? Non, ja. Probatu nahi duzu, bikote? Bai? Edo aurrera? Bai. Hala izaten da bai? Egurra mendian, haize hitza herrian. Hitza ez.
Eta zeran ere, ez da giparik. Txo, bueno. Aitor eta Xabi. Azken erronda. Zein da Euskal Herriko mendirik garaiena. Hori, ezkaurre, kartxela edo Hiruerrege maila. Hiruerrege maila. Erra lekua. Ondo. Lurra begira, ikusten da. Bokala. Bokala, O. O falta, oso ondo. Eta? Askatu. Baizta? Bai. Elurra mendian, Aizehotza herrian. Ondo. Ba, puntuak eta komodinak oso orekatuta. 360 eta komodinak Gregorio eta Izazkunek. Pello Jon, 350 eta komodina, 250 eta komodina Aitor eta Xabi. Zein da zuzena? Serie jarriko gara, eta purtsue triste bebai, film amaieran bikoteak ez du batera bukatzen. Bakizu, pelikule batzutan amaiera oso zoriontsu izaten da beste batzutan ez. Protagonistek ez dute batera bukatzen, bale? West Side Storyn, Brokeback Mountain, Pretty Woman, Shakespeare in Love, Pocahontas, Casablanca, Jane Eyre, Titanic, Moulin Rouge, Grease, La La Land. Gris. Grisen bai kotxien du ez, batera? Bai, batera maitze dute. Pello Jon. Titanic. Jakek bukatzen du... Distantziara harremana nola baita, ezta? Aitor eta Xabi. Casablanca. Ingrid Bergmanen pertsonaia beste gizon batekin jotzen. Gizonagaz. Beste gizon batekin. Beran gizonagaz. Bai, Beran gizonagaz. Beti geratuko zaigu Paris, eta Rick gero... Amantida. Vale. Dos. Beran gizonagaz due. Laszlo gaztue. Ondo. Pello Jon. Brokeback Mountain. Jake Gyllenhaalek aztertzen edo antzesten duen markatu pertsonaia hile egiten baita. Bueno, eta eskonduta itzen di, ez honek ezin jaui, Sasoi horretan, Aitor Xabi? Jane Eyre. Ba, hauek ezkondu egiten dira, amaieran. Pello eta Jon? Disneyekoa da eta Pocahontas esango dugu. Ez, baina, bueno, iztipuz asmatu, bai. Naztu ino total. Asmatu. Berrogei bi aukera, planto egin eta berrogeiak hartu edo amaieraino? Planto ingo dugu. Bai, Diauki daten zeakin. 40 puntu zuentzat, eta Pretty Woman zegoen leguztan. Batera maitzen. Ondo. Ba, berrogei puntu zuentzat, eta bigarren errondan, pailazoen abestiak dira, adidanok. Arantxantxan, Zapizuria, Txitxarro, bi bihotz biero, Epo Itaitaie, Bota Bexamela, Altza Pelipe, Pintxo Pintxo, Anakleto Irrien Lagunak, Euskal Hemendi. Pello Jon. Zapizuria. Ez, Arantxantxan. Takolo, tio. Arantxantxan. Takolo piritxe eta porrotxena. Bueno, harina utipe badau hau. Anakleto. Apropiazioa. Nikumetan kantateza duten, destie... Anakleto, hauena. Gregori Izazkun. Irrien Lagunak. Irrien Lagunak garagu... Bai. Zapizuria. Nora. Aurrera. Aurrera. Eta atzera. Ez, gu aurrera, beti. Beti, Aurrera, beti. Aitor eta Xabi. Altza Pelipe. Zer gehiago? Trulalai. Trulalai. Epo Itaitaie. Be. Epo Itaitaie. Ituki. Oso, no? Pello Jon? Letra sakona. Bai? Eratzen babikote? Pintxo. Kiskita, miskita, kaskamelon. Kaskamelon. Aitor Xabi. Komodina. Azkana, komodina. Oso ondo. Seguru irauek, oso ondo. Auskalo mendi potxe eta lotxen kantua, baita puntu. Eta Aitor Xabi zeru kasiko zaret erantzuten. Vale. Koalei buruzko baiestapenak dira. Bereziki Australian bizi, gris edo marroiak dira, isatsa dute, Bizkaian 12 daude, Fascolarctos cinereus izena, zientifikoa. 3 sudur zulo dituzte, martxupial belarjaleak dira, ez dute uraren beharrik, eukalipto ostoz elikatzen dira, 2 erpuru dituzte egunean, 18-20 ordu lo.
Aitor Xabi. Gris edo marroiak dira. Hala dira, bai. Martxupial belar jaleak, dira. Oso, no? Bereziki Australian bizi. Australia eki aldean zehazki, bai. Aitor Xabi. Isatza dute. Ez dute izatxik, ez. Gregori Izaskun. Eukalipto ostoz elikatzen dira. Besteak beste, bai. Peiozon. Egunean 18-20 ordulo. Nahiko koala gu ere hortan. Ez dute uraren beharrik. Edatze dute soilik oso gaizki edo gaixo daudenean. Bitabi, Peiozon. Faskolartos cinereus. Izena? Zientifiko hori dute, bai, eta... Gregori Izaskun. Komodinus. Bai, ba. Bi erpuru dituzte. 150 puntu. Eta sailkapena komoen horri esker, 5,10 puntu Gregori eta Izaskunek. Peiozon, 380, 380, Aitor eta Xabi. 10 punture. Bai, horixe, lanak oso fin egin da, Aitor Xabi, lehenbiziko saioan gainera, eta oso erraza izaten. Zer moduzuek? Ondo, oso, azkenean, bai. Penatuta, aldi berean ez da? Penatxu egon. Poren mingarri izin debe, bueno. Baina da sendatzen den zauri horietako. Bai. Natuan. Eta zauria sendatzeko badakizue, etxetik ere miluze ikusten jarrai dezakezuela, noski. Hori noski. Eskerrik asko Aitor eta Xabi tortiarren. Eta publikoa ere zuen alde, EH1 Leioan, bat egin dute eta eskerrik asko. Eta koalak adarra nola, gure lehiakideak ere miluzeko sailkapen fasea ondo helduta, Gregori Izaskun. Eutxi. Ondo? Bai. Pozik ez da? Bai. Akatxu. Bai. Gris. Akatxa egin dute hor, bai, dena dela. Pello Jon, zuek ere aurrera. Matematikoki sailkatuta eta bar. Ondo ez da? Justu, Justu. Ondo. Bai, puntu gutxiago zuek. Bai. Erantzuten lehenak. Beraz, aldi biharrak, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Ze abeslariren bideoklipean agertzen da Jimmy Zaldia. Paso. Olaia Intziarte, zein kolorek adierazten du beroa iturrietan. Gorria. Gorriak. Ze herrialde dago Norvegia eta Ipar Korearen artean. Errusia. Errusia. Zenbat urte bete zituen 2024an Badok musika atariak? 25. 15. Zein kontzeptuk adierazten du pilotuaren laguntzailea dena? Paso. Kopilotua. Ze likido garden da beharrezkoa pasta egosteko? Ura. Ze aktoreren aurpegia izan zen Facebookeko hasierako logoa? Paso. Al Pacino. Zein kultur mugimenduren parte izan zen Michelangelo? Pintura. Errenazimendua. Zenbat O daude Solomo ogitartekoa hitzetan? 6. 5 daude. Zein kantxatan jokatzen du Baskonia saskibaloi taldeak? Tau asko. Bues Arena jokatzen du. Zenbat puntu balio ditu eskubaloian gol bakoitzak? Bat. Ze hamarkadatan jaio zen Rupert Ordorika? 50. Ondo. Zenbat ordu iraungo du Chill Mafiaren agurfestak? Paso. 10. Gipuzkoako ze hiritan jaio zen Fermin Muguruza? Irun. Irunen. Zein da Minnie Mouse pertsonaiaren benetako izena? Walt Disney. Minerva. Zenbat S daude Minnesota izenean? 2. Bat. 18 aulkitatik 3 soilik dira gorriak. Zenbat ez dira? 3. 15. Eskualeiko ze euskal talde lortu du Europako ligan sartzea? Bidasoak. Berak, zein hiriburutan dago Jimmy Jazz aretoa? Gasteiz. Gasteizen. Zenbat ordu eremu daude Txinan? 4. Bat. Zein isurkari arduratzen da medikuntzako hematologia adarra? Paso. Odola. Zein aktore gorputzen du aurten goazen telesaileko Leire pertsonaia? Paso. Sarako Zar. Zein siglekin da ezaguna Federal Bureau of Investigation? FBI. Jupa. Ze izen artistikorekin da ezaguna Xavier Gutiez rap abeslaria? Paso. Ixa Sakara. Non jaiotzen da patata?
Lurrean. Ondo. Zeinekin batera sortu du Jon Iraolak Azkarra eta Baserritarra saioa? Paso. Angel Alkain, zein izan zen patataren lehenengo funtzioa Europara ekartzean? Jatea. Landare, izan zen lorategian, zein lanbide du Begoña del Tejo? Bikain zabiltzien, Laurok. Iristen da momentu bat, hain azkar due, bai, eta, bueno, bastorte aldeko ez, Gregorio Betizaskun azken aldian, baina oso ondo lehiatzen, eta hau pasuek. Iritsiko da. Eta hurrengo arte. Argi dago, sokatirak maite ditu. Sokatirak maite ditu Pello eta Jon. Ondo, Sokatiraku, bai, guk sokatira... Pellok, egia da gozatu adina sufritu ere egiten dira minduzen, intentsitate handiko lehiakidea. Jarriko bagenitu hor elektrodo batzuk neurtzen bere gorpuz temperatura, eroglifiko dana. Elektrizidade asko produziteko. Bai, ez da? Bai, tope. Iberdrolak adina, gorpuz bagarroa. Gehiore bai. Elektrizidatea... Tanderkego. Ekologikoa. Zuek egite duzu dirua irabazi, gainera? Bai. Bueno, Iberdrolak, baina, tío. Denera 700 euro irabazita, gaur, Biluzen jokoan, 18.000 eta 400 euro, 18.000, 18.000 eta 400 euro. Eta txalo hauek ere ze argindar, ze energia. Eba honak diez, EHU, lehioa! Onak! Eta etxeko ikusle finek, zerrezenik ez gurekin bat egiteko momentua? Peña, Jon, basari bideo jokuetan da ibilitakuek? Eta bat ere? Akuarriako batek zean, Nintendo oitako bat, zeuken bere garaien. Katena garen etxera, ez da? Bai, hoi da. Kontuz? Super, Mario Bros. Zeon garai hortan. Super, ez, Mario Bros. Ja, super gero. Superra gero zan. Ba, kontuz, garai hortan, jarri nahi zaituzte guta. Peio eta Jon. Sortean? Eskerrik asko. 1990 urtea, baino lehenago plazaratu ziren bideojokoak dira. Denbora. Mortal Kombat. Space Invaders. The Legend of Zelda. The Karate Kid. Sonic the Hedgehog. The Sims. Donkey Kong. Final Fantasy. Blitzkrieg. Tetris. Call of Duty. Egia estatu egingo dugu. Bi akats bakarrik daude. Nik egingo nian, hemen Sonic pasau. Zatu komendatu bai, izatezak. Hiru akats. Sonic fuera. Demorazek hau. Tetris seguro, Donkey Kong seguro. Netzan izan bakarren bat igual hemen diotzen pasatzea. De karate egite bai. Space Invaders, kontuz. Space Invaders horrek. Lau akats. Oi, Space Invaders bestaldea, Blitzkrieg bestaldea. Vale, oseko jatzeko egiztapenik eta bi pasada bat. Bi moju hartzezkeu. Final Fantasy pasatzak. Eta... Unea pasatzea izango dira ustez bat. Mortal Kombat. Bertzekiat, nipute bertzekiat. Peio eta Jon, denbora eta urrezko galdera. Amaikaukari begiratu, eta iasmatzen dugun, bi, Nintendo enpresa japoniarrak garatutakoak dira, denbora. Hori behitziat da nipute. Nintendo. Nintendo enpresa garatako. Karate, maio, karate japonesa, bale, karate kit. Japonesa bale maioan, zeldeo. Estamos?
Alitzi gain ditu. Jolasen. No bideojoko, Miluze izeneko bideojokoa. Bai, hoi da. Ez zuen itxura txarrik, ariketak ez da? Bai, baino suerte kontu izan da, osake. Suerte ere behar dugu, baino. Zalantzari gabe. Tetris. Makinetxe be Tetris. Egindako gara. Bai? Zondo, eta inatxeratua 1984an argitaratua da. Donkey Kong. 81 hau? Ondo, hau makinetxuen. Delazten ebanik. Makine txikitsu baten, bai. Bazanoak, zertzen, ez? Torrea igo? Bai, saltaten dartut esan. Bera... Bi pantaiatan bezala. Bai, zabaldu, klink, klonk, bai. Gure ez gaitu oaingo eta. Karate Kid. Bai? 87koa. Bai eskore mogon daukagu bai, Space Invaders. Zuzena da? 78an. Plazaratua, bai. The Sims? Boa. Berrik. Bueno, berrik. Zene, 2000 edo, ez? Bai? Guk harrapatu denuen lehen biziko tarikoa, bai. 2000 garen urtekoa. Idaripez. Ez? Zure etxe ereiki eta... Eta pertsonak eta... Familia sortu eta... Claro. Zazturterekin hortan. Ez da ideik. Berrondo berrogeita mar, oso ondo gabiltz. Sonic the Hedgehog. Ez eskore muan. Bizkorra gainera. Trikue. Hori, 81koa. Azken momentuan Mortal Kombat ekarri dugu? Ez eskore mura, bai? 92koa baita. Mitikoa baina. Street Fighter. Edo Tekken, edo... Ni Mortal Kombat, burrukak oitako... Bai. Ez da urruti biliko, Bai. Call of Duty. Gero taldean eta asko jokatu izan dena. 2003an plazaratua. La de €1. Pellota John. Blitzkrieg. Aldatu dugu hau be. Ez eskore mura ekarrita aldaketa ona izan da? Aurrekoaren urte berean, 2003an. Kaleratu zen, bai? Final Fantasy. Ez eskore muan, bai? Ba hor txakatxak, bi hauek bai ez duan dituen eta 87an kaleratu da Final Fantasy, The Legend of Zelda berriz, 86an. €150 oso ondo? Bai. Oso ondo, eta gehitzen badugu, taldaketa egiten badugu, €150 neuretzat eta 1000 zuentzat. Bai, zantzizkiongo. Dani? Karo, geuretzat. Geure zakura. Ez da niretzat, ez. Bale, hala ulertu dizut. Luzeko bankura. Urduritu naiz. Hala esan du, Bai. Nik haitu bai. Pellota John, €1000 jokoan hau pasuek. Urrezko galderan, bi Nintendo enpresa japoniarrak garatutakoak direla, esan dugu, hori da, jakin nahi duguna. Tartean, Donkey Kong. Bai? Oso ondo. Nintendo enpresako Nintendo R&D1 taldeak sortutako bideojokoa da. Hortxe datua. Urbiltzen gabitz. Urrezko galderan. €1000. Pello John. €1000 jokoan adidanok etxien The Karate Kid. Zuzena da, erantzuna? Zalik,